Gaur, irakasle funtzionarioen mahai sektoriala izan dugu. Eta bertan, hezkuntza sailak akordio arautzaile berriaren zirriborroa jarri du mahai gainean. Labek argi adierazi du ez daudela nahikoa neurri bere sinadura bertan egoteko. 14 urteren ondoren, hezkuntza sailak ez du borondaterik akordio arautzaile berria sinatzeko. Labek etengabe egin dizkio ekarpenak hezkuntza sailak aurkeztutako zirriborroari, eta bide guzti hori afiliatuekin batera egin dugu. Neurrien artean, gazte berritzea edota ordezkoen lan baldintzak hobetzea eskatzen zen. Baita, enplegua egiturazko bilakatzea eta plantillak egonkortzea ere. Neurrien artean, lan zamak jeistea oso garrantzizko ikusi dugu. Nahiz eta egindako ekarpenei esker eta ekainaren batean akordio laboralean jasotako ekarpen guztiei esker zirriborroa hobetu, Labek ez du nahikotzat jotzen. Are gehiago, 2010ean jasotzen diren hainbat neurrietan atzerapausoak daude. Zirriborroan ordezkoak kaltetzen dituenak. Udako kobraketa eta ordezkoen zerrenda esaterako. Arrazoi guzti hauek medio, fase hau itxitzat ematen dugu. Eta datorren ikasturtean, fase berri batean kokatzen gara. Akordio arautzaile berri bat lortze bidean. Gora langileon borroka, gora Lab!